Eta ginen de Hilda, dantza egiten gendun, kantatu egiten gendun. Urtero atatze genuen musika desberdina, batzutan dantzen behar genulako, beste batzu musika de fondo deitzen dana. Bai. Eta, saiatze ginen modan juten musikakin. Bai. Spice Girls... Los Backstreet Boys. Hoxe, importantea. Ez, gu karrozatan dirua ezerrez. Baina telatan eta gure denboa jausten... Trajetan gastatu deu, diru pilo bat. Bai. Baina, oso traje politek atatxe. Oso elegante. Bai. Ez zien beti oso komodok izaten. Ez, zati hau pentsazazuk hauen taberna batean sartzeko. Taberna oso abertzen duen, aten ezinen gaiten. Hombre, volumena aldatzen junda urten poderion. Bai. Ez, gure behintzat. Lehenengo relleno pixkatekin atatze ginen, oso finak eta oso ondo geunden. Bai, eta urte pasa... Ja lortu gendun. Relleno igabe atatzea. Relleno naturalakin atatze ginen, bai. Torito, soy Dios. Torito bravo. Toritos. No le gustan las pelucas, serán las maquinaquitas. Pues igual también. No me pongo yo pelucas. Urte untan ni atea nintzela de Manola. Ay, kapotata de nari, Dios la madre que la parió. Beste que saldezu. Zenbat plazatan toreatu deu, Maria G. Eta zenbat jendeaki toreatu deu baitare. Eta zenbat jendek toreatu gaitugu? Baitare. Ah?